independentzia bat dugu, gure arazo botologien beti borrokan, eta oso importantea dira. Baina bada arazo pila bat, gure inguruan, egunerokotasunean ikusi egiten ez ditugunak, ez? Zenbat elkarte daude, Euskal Herrian, lan egiten duenak, eta ezagutzen ez ditugunak. Elkarte txikiak, aguadora handikoak, ez? Hor deskubritu genuen, submundo bat. Gudetzen dugu, submundo bat, eta Donostiara joate bazate, itxagotora dago txara edifizioa, diputazio edifizioa, eta dago subsotano bat. Eta subsotano horretan daude biongoa, eta daude elkarte pila bat bata bizien atzetik. Gozen nola, submundo bat, subsotano bat. Eta hor, hasi ginen, batzuken abestiekin lanean. Hor kontuatu ginen, gai horrek oso importantea ziala, eta batez ere gazteleraz biziziala. Elkarteak osatzen dira, gai baten inguruan, arazo baten inguruan, hori da importantea, hori inguruan jendea biltzen da, baina jende horrentzat eskuntza da, bigarren, zeigarren, sortzigarren bainako arazoa. Mundu hori gehien bat gazteleraz bizitzaz. Orduan, ikusten genuen, mundu oso interesantea, haiengatik jasotzeko, baloreak, baina ikusten mundu oso interesantea, euskaratik haiengatik baloretzeko. Eta horra zer ginen boltaka. Gu egia esan, baina esan bezala, hogeita urte ditugu orain, garai baten ikastetxetan egin ginen, egurrean, baten ginen erriberara, han pasatzen bi egun lotan, Fortesen, Falces, Cascante, Ablitas, Castejón, Caracastel, Cuanti, baratzen gaitu CDA, droga bezala umei. Eta eskoletan asko agitu ginen, egon posten baten ginen 208 saio. Eta maiatza batean, Nafarroan 40 saio genitu. Ez dautu dugu dere duak sortzen Izaba, erronka egin. Bai batean, hor euskara ezaretu eta zegoen. Hor dere duak, hori dena, horrea, auritz, horizberri, horrela dere duak. Eta dere duak sortu da, nira, amagosturtean ez dut. Eta baina hor dena dere duak, da, hostia. Eta pizkat, gaizki dagoen zanara bat dugu, egualdea bat ez ere, zonano asko, notaren, baina. Bueno, ditzizan momentuak ezin egin ikastetzen joan. Pizkat, gure gora, jaumiak, esto, erronkak, importak egiten jaio zian DVD-a, VHS egiten genuen, baina hori DVD-a jaio zan, eta DVD-a batezen operare, reportak jasatzeko, eta hostia, porpatzena, grabatzea zen dut, grabatzea dut, grabatzea grabatzea bestia da. Ja denborak egin ginen bizkarrak, orduan nore, ja ikastetzen entara joateari utzik egin, eta pizkat, urtero ikasik ikatzen dugu zintak, zerreak ikastetxe guztietara, ikastetzen egon dugu eta guzti. Eta hori ikusten denen bat zerla, labait, lan egiteko esparru handi bat, mundu bat, gauzak aldatzen egiziak gainera, kantzat, nola zirina kontatzen, kasetak inasi ginela eta zehar, eta retorezan internet, retorezan bizar mundu guzti hori, eta horrekin batera telebista, jaio ginenean, zala, gainatu durreta eta hori, eta Televisión Española 1, eta UHF, zenbat kalan eta pasanean, eta euskara zentzen zuen horrean batzela, batean bi pauso eta bestia sortzi. Euskara zoden bi kanal eta bestia gogeita zaztikaiko da, hostia. Eta horrela guaz, baina guaz, bestia horrela goi joan zain ditez. Eta horren internetekin diretor ez da, bizikara mundu globalizatu batean, kontenidoak etuzazezkeu etengabe, telebista kanala, kanela, erokiti, bestia, eta beskatu horren horrean oso zera da borrokatzea. Eta borrokatzea, zintezu, gure kasuak, eta gure mundu xumetik eta gugaren errealidadetik, txiki horretatik, pentsatu modu